postua gaurko Beasain Pro honetan oso hurbil geratu zea garaipenetik, oso gor jo dezu baita ere Olaberriko azken igoeran, baina azkenean esprintean ezin izan dezu irabazi. Nola junda gaurko eguna? Azterketa oso gogorra izan da, eta ere bai, luzea izan da, eta saiatu Liernin, beraka saiatu dut, eta fangara, jangara grupo bat, eta tiratzen eta horrela, eta atzetik Lizarte jarri da tiratzen, eta altzon ritmo gogorra jarri dugu, eta, bueno, geisten altzo, grupo txiki bat geunden, eta, bueno, gero harrapatu digute, eta horrian saiatu dut, fangara grupo bat, eta, bai, azkeneko Olaberrian saiatu dut, jangara 3, eta, bai, hemen esprintean, bigarren. Demostratu eguzu, uda osoan zehar Euskaldunik hobena izan ezela. Bai, nik ikusten dut, orain ondo ibitzen ari naizela, eta, bai, pozik. Zorionak. Eskerrik asko.